Hortan bukatzen dira gaurko lan puntua berriak, eta epaileek beren lana egiten duten bitartean, bertsolariek kantatuko dizkigute beren azken agurak. Maialen, azaldu. Gaiak, ideiak, eguna, ta kanturako laguna, ta kanturako laguna. Jakin zazuten olakoa da, bertsolarion jarduna. Gutxi batzutan nahi duguna eta gehienetan alduguna. Gehienetan alduguna. Hauzen guztia bukatu zaigu, hauxe eman du gaurkoak. Orain kanpoan goitatzen naute zigarretak ta autoak. Etxean berriz irentsiko nau nire kanape ziloak. Talferrik denez bertan ontzeak, gautxarrak botatakoak. Oroimenean izanen dituzuen eskuzarta goxoak. Egoi, zeraia. Ai ziritze, ai ziritze, goxo hartu gaitu zuen, dudan guztia eman nahietan, ezinean naiz aizuen. Saiakerari irritiki bat, jarrita badio zuen, urrengo zita asteburuan, larre soron daukazuen. Naia, sasko. Duela aste batzuk txapelketari jarri ginakon ajetan. Gurasoek handin ikusi duten, lehen hain txiki zen neskan, hiru saiotan ezagutzaken, aukera oberik eztan, bukatzeak da txapelketan, denbora doa lasterka, denbora doa lasterka, gau joan ere nere etxeran, noa bihotza betetan, zuen babesak txapelak baino, gehiago balio du eta, gehiago balio du eta. Magi, Sarafua. Igiz aurtzak da gazte, elkar gaitezen parada, 15 baino gehiago, datoz onjotik plazara. Aintzina segi dezagun, indar behiturik jada,
silaba, gehiago gora dezagun, hasia baita silaba. Amets Arzaio. Sinistazueni ilusioz, etorri naizela ona, aita izateko arrisku hortan, itzen dardaran egona. Hortik aintzina duda sartu zait, izi aldura sakona. Ez dut ukatzen, ez dut txarresten, enetzat da bide ona. Pentsatzen baitu dudan emanez, aintzinatzen den persona. Aintzinatzen den persona. Tartea balia dezagun eskerak emaiteko, lehenik Aiziritziko Herrikoetxea eta Zabalik elkarteari gaurko saioarendako eman laguntzarentzako. Egola publiko egiguneari eta Euskal Kultur erakundeari txapelketa guztiari eskaini babesarendako. Ondotik ere gure gainerateko babesle eta laguntzaile guztiari eskerak. Eskerak baita ere lanean izan ziren bertsolari, epaile, idazkari, teknikari eta gaiegileri, eta nola ez mil esker zueri onatu bildu zirezten guztieri. Una beraz, epaimaiaren erabakiak zer dion. Lehen, 421,50 punturekin, Amets Arzaioz. Bigarren, 396,50 punturekin, Maialen Arzaioz. Hirugarren, 376,50 Miren Artetxe. Laugarren, 372 punturekin, Naia Sasko. Bosgarren, 377,50 punturekin, Maili Saraskoa. Eta seigarren, 373 punturekin, Egoitz Zeraiak.